Kaixo, ongi etorri. Gaurko atalean ikusiko dugu zelan sorkuntza edo ikusentzunezkoen sorkuntza izan daiteke oso tresna baliagarria edo interesgarria, gizarte eraldaketan, eragina izateko. Horregatik Inclucom podcast honetan ikusiko dugu zelan inklusioa eta komunikazioa, podcastaren izenak dioen bezala, batera joan daitezkela, eta zelan egingo dugu hizkuntz unibertsal batetik abiatuta, zinematik abiatuta. Eta horretarako daukagu gurekin gaur hemen, Gorka López Arantzamendi, ongi etorri. Eskerrik asko. Ongi etorri zure etxera, zure kasuan baita ere beste gonbidatu batzuekin erratu zaigun bezala, ze ikasle ohia zara fakultate honetan. Ez dut esan barkatu, Ez dut esan, baina gizarte eta komunikazio zientzien fakultatean gaude, komunikazio eta inklusioaren 3. jardunaldien kontestuan, eta lehenengo mailako ikasleak ditugu, aberrian txuten da, hor txalo bat Gorkaren zat mesedez. Orain bai Gorka ongi etorri. Eskerrik asko. Duela ez asko, egon ziren hor, edo duela asko? Zein da sentsazioa? Denbora gitzi pasa dela? Sentsazioa da igual, denbora gitzi pasa dela, baina pasa dira urteak, ze justo lehen ere komentatzen egon gara, ja pasa dira 10 urte, 11 urte utzi nuenetik, así que bai, pasa denbora. Bai. Zure kasuan, ekarri zaitugu ona, esan dudan moduan, artea edo zinea kasu honetan eta inklusioa joan daitezkela bat, edo gizarte eraldaketa bat joan daitezkela, eta zuk dakizu asko horretaz. Zeren zure kasuan, aurkeztuko zaitut, Gorka zinema ikusezina jaialdiko ekoizpen arduraduna da, eta KCD-en gizarte izaerako ikusentzunezko komunikazioan formatzailea ere bazara. Hau da, formakuntzan zaude, eta baita zinema ikusezinaren arduradun bezala antolatzaile edo ekoizle, ez? Orduan, badakizu gertutik eta barrutik, zer den gauza biak bateratzea, ez? Komunikazioa eta inklusioa, edo eraldaketa soziala, edo hor pixka bat aktiboki lan egitea, ezta? Bai, azkenean jaialdiaren gakoa, hori da, zinemaren bitartez, gizarte eraldatzerako komunikazio hori edo gizarte eraldatzeko hezkuntza hori praktikan jartzea, ez? Eta beti ere zinema erabilita uste dugulako dela tresna paregabea, bai informazioa bai datuak, baina baita ere emozioak, bibentziak eta jendearen gana helarazteko. Eta askotan uste dugu hori eraginkorragoa dela, besterik gabe informazioa eskaintza baino. Orduan, eta ez da guk asmatu dugun ezer. Azkenean, betidanik erabilizan da zinema, ideologia edo mezu zehatz batzuk helarazteko. Gurean igual bizkat ezberdina izan daitekena, ez garela bakarrak egiten dugunak bez, baina ezberdina izan daitekena da, zelan beti ere gabiltzan hori erabiltzen mundua hobetu nahi izanteko edo mezu horiek edo bidaltzeko. Hori izango litzateke. Zelan dago mundua? Hau da, beharrezkoa da inoiz baino gehiago. Agian zinema ikusezinaren jaialdia edo galdera izango litzateke beste bat. Oraindik ikusezina diren gai asko daude, gero eta gehiago edo gero eta gitxiago? Osea, nik pentsatu nahi dut, gero eta gutxiago izaten joango direla, azkenan historikoa edo begiratuz bagoaz, baina falta egiten duela edo beharrezkoa dela oraindik, zalantzari gabe, askotan horrelako gaietan murgiltzen zaren arte, ezara konturatzen, zemateraino dauden entzun gabeko errealitateak edo bibentziak. Ni neukazu, nik azkenan beti igual izan dut interesa gai sozial edo gizarte gai horietan, baina nire kasuan jaialdi honetan sartu nintzela justu unibertsitateko praktika prozesu batekin. Jose punturaino, azkenan gu jasotze ditugu munduko txoko ezberdinetako filmak, munduko txoko guztietako igual ez, baina guztietara irekita dago jaialdia, eta orduan hor dauden historioak, errealitateak, bibentziak, gainera bertako pertsone kontatuta ez? Hor hasten zara igual ikusten zematerainoko anistasuna, zemat bibentzia dauden munduan, eta gira da beti ez direla bez, bidezko egoerak edo. Adibidez, iazko jaialdian, egon zen gairen bat beste batzuen gainetik, igual nabarmendu zana. Ez dugu beti horrela planteatzen, baina egia da iazko jaialdian, Palestinan gauzatzen ari diren genozidioa, Israelek
esango nuen Israele gauzatu duen, baina gauzatzen ari den, egun ere naiz eta Davidetan igual badirudien presentzia galdu duela, krisi berri batek, aurreko krisiak estaltzen dituela dirudielako askotan, horrek jaialdian hartu zuen presentzia nabarmena, eta horri eskaini genion leku nagusia esango dugu, protagonismo maila handi bat, ezinbesteko iruditzen zitzaigulako gertatzen ari zen horrekin, jaialdiaren indar guztia ere hori salatzera bideratzea. Badaude ondino historio batzuk zeinek faltan botatzen dituzuen, hau da, zuarrazki gongo dira asko, gauza asko salatu, aldarrikatu edo mahai gainean jarri daitezke, baina zeintzuk esango zenuke bururatzen zaizu zerbait oraindik gitxi agertzen dela jasotzen dituzuen lanetan eta oraindik beharko lukeela espazio bat hor, ez dakit, munduko edozein... Egia da, gaiei dagokienez oso anitza izaten dela, urtean jasotzen ditugu 1000 film inguru, batzuetan, 1000 baino gehiago, gero proiektatzen... Luzemetraiak? Egia da, jaialdian proiektatzen ditugu luzemetraiak, laburmetraiak, fikzioa, dokumentala, animazioa, Bizkat, hor gurean, guretzako garrantzitsuena da gaia. Gaia eta gero, zelan dagoen eginda, ez? Eskenean, gaiaren gatik kalitateare ez dugulako alde batera uste, baina guretzako oso garrantzitsua da gaia. Beti, giza eskubideekin eta aldarkapen horrekin, enfoke horrekin. Hori da, orduan, gaiari dagokionez, nahiko anitza da jasotzen duguna, baina igual hemen nagoelako etortzen zaitu burura euskerazko produkzioa jasotzen dugu, baina, eta ni pertsonalki beti nau gehiago jasotzeko borroka horretan, nik uste dut ere igual, produkzioa bai egiten da, baina produkzio soziala nik ez dakit, ez dut esango estenik egiten da, igual ere gure erantzukizuna da batzutan gu ezagutzera, gure burua ezagutzera ematea eta jentea jakitzea be, zinema ikusezinaren jaialdia badela espazio bat euskerazko lan sozial horiek ere jasotzeko eta bertan proiektatzeko. Betu, hemen daukagun kanterari, arrobiari, botako diogu begirada, gure publikoari, lehenengo mailako ikasleak ditugu gaur gurekin, eta, bueno, kontutan hartu, hor nitxoa dagoela betetzeke. Baina beti... Azkenean, guk jasotzen dugu, izan daiteke gauza bat, baina beti egiten dugu esfortzua, adibidez Afrikar kontinenteko filmak eukitzeko, Latinoamerikako filmak eukitzeko, kasu honetan ere Palestinaren gaia presente egoteko, beti saiatzen gara selekzioa edo filmen aukeraketa edo egiteko modu gure jaialdiaren filosofiarekin zentzua daukan modu batean, ez? Adibidez, zuzendarien kasuan, jasotzen ditugun filmetan ez da gertatzen, baina gero bai proiekzioak eta bai gure programazio antolatzeko momentuan, gizonezko zein emakumezko zuzendarien film produkzioa parekatuta egoten da. Egiten ditugu akzio positiboak edo deitzen dena, hori nola baita orekatzeko. Gainera jaialdi hau, oso geografikoki oso etatuta dago, ez? Ez da leku batean egiten den jaialdia eta estrategia hori ere ona da horretarako. Hau da, aktivismo hori edo, nolabait, formakuntza edo kontzientzia edatzeko modu bat da ere bai. Ikustea zelan, proiekzioak eta badirela hainbat herritan, hainbat instituzioetan, hemen ere bai fakultate honetan. Esan duzun bezala egoitzak herri eta txoko ezberdinetan ditugu, eta garrantzitsua iruditzen zaigu, alde batetik, ez? Egoitza nagusia izaten da Bilboko Alondegiko Golem zinemetan, eta garrantzitsua iruditzen zitzaigun horrelako gaiak hiri baten erdigunean kokatzea, eta zinema komertzialaren espazio batean gainera, ez? Horrelako beste film batzuekin parekotasuna edo eskaintzen zinema mota honi, baina gero ere beste herri batzuetan egotea garrantzitsua iruditzen zitzaigun, oso ez dakit, baina eraginkorragoa delako, gai hauek jendearen gana hurbiltzea eta ez beti egotea jendeari etortzeko eskatzen. Zuk ere esfortzu hori egitea jendearen gana hurbildu, guretzako lan handiagoa da, baina azkenan gure helburua mezu horiek helaraztea denez, interesgarriagoa iruditzen zaigu hori egitea kontrakoa baino. Gauza bera, ikastetxeekin. Oraintxe bertan gaude bigarren hezkuntzako eta lanbide heziketako 19 ikastetxetan,
Eta horre ezinbesteko iruditzen zitzaigun, gu hurbiltzea bertara, sinema, bueno, de hecho, ikastetxea batean bihurtzen da, normalan astebete egiten dute jaialdi haiek, astebete horretan, ikastetxea bihurtzen da jaialdi batean, askotan dekoratu egiten dute, erakusten dizkigute gero argazkiak eta... Ikusi izan duten, nire alabaren egia da. Orduan hor ere, ja ez da bakarrik, eta batzutan esate duzu, parafernalia hori zertarako. Azkenan ere, jendeak parte sentitzen duelako, batean ikusten dute ez dela, hemen jarri daten pelikula bat, baizik eta ikastetxe guztia bihurtzen dela, nolabait horrelako jaialdi horretan, eta nolabait parte sentitzen direnean ikusten dugu, gaiak filmak ikusteko, gero solasaldiak egiteko, askotan egite dituzte haien artean, baina guk ere egiten dugu beste esfortzua dela, zelan zinemetan zuzendariak eta euki, solasaldiak eukitzeko ikuslekin, horrela ez da bakarrik filmak eskaintzen dizuna, baizik eta gero zuk ikusle gisa, zuzendariarekin hitz egiteko aukera horrekin, hori da. Bai, izango gogoetak egiteko, ez da bai da eramateko ikastetxeekin gauza bera. Saiatzen gara ikastetxetara zuzendariekin edo filmen ezberdinetako gaiekin zerikusia daukaten pertsonekin hurbiltzeko esfortzu egiten da. Lehen aipatu zu emozioa, klaro, egia da, mezu bat edo historio bat kontatzerakoan unkitzen bazaitu zerbaitek, nolabait bere ganatzen duzu beste modu batean, ez bakarrik datuak eta informazioa, eta horrek garrantzia duenez, esango zenuke enfokea, gaia, hizkuntza ere bai, dana bateratuta dagoela, eta gero artea ere bai. Hau da, kalitatezko obrak noski jasotzen dituztela. Eta gainera, askotan ere igual, hor dagoen aurre iritzi bat da, gai sozialak lantzen direnen, izango dela dena oso dramatikoa, egia da gaiaren arabera, tendentzia badagoela, eta batzutan lantzen diren gaiak gure filmetan normala da, tonua hori izatea, baina aurre iritzi askotan izaten da, hori dela bakarrik, gai sozialei buruz hitz egingo diatenean emango diatela txapa bat, joango naizela hortik negarrez, eta guk jasotze ditugu ere, oso, film baikorrak, inkluso batzuetan humorearen bitartez gai horren lanketa egiten dituzten filmak, hori da. Askotan ere, badagoela, sinema guk anistasunaren aldeko apustu egiten dugun bezala, sinema bera ere, askotan uste duguna, baina anitzagoa dela. Ze historio gogoratzen duzu lan gomendatzen diguzu ikusteko, asko izango dituzu buruan, ziur aski, lan izugarria jasotzen dituzuelako, baina holan ez dakit, zerbait berezia izan duen historioren bat, eta historio inkluso berritzailea beraren bitartez zerbait edo eragin bat lortu dalako inkluso, edo ez dakit, zer adibide jarriko zenuke? Iez adibidez, euki genuen Carol Mansurren State of Passion filma, horrek bebai Palestinako genozidaren inguruan hitz egiten zuen, dokumental bat zen, eta bertan ikusten zen, zelan, zentratzen zen asko Gazan lan egiten zuen zirujau edo mediku baten historioan, bibentzean. Oso, ez da izan, oso interesgarra izan zen, gainera Karol hurbildu zen, orduan horrelako errealitate bat bizi izan duen edo bizi izan duten pertsonekin oso hurbilan aritu den pertsona batekin hitz egin alizatea, partekatu alizatea, guretzako egia da oso berazgarri izan zela. Eta gai aprobetsatuta hemen gaudela, aipatzabe bai, iez euki genuela Helene Mengiu Larrinagaren 21 laburmetraia, dela esango nuke Barakaldoko zinema zuzendari gazte bat, esango nuke ere fakultateko ikaslea, ez dakit, badakit fakultateko ikaslea izan dela, baina ez dakit baden oraindik edo bukatu hori da. Ordune, eta horrek film hori adibidez euskarazko lan honenaren kategorian saritua izan zen, orduan zelan bertoko historio bat bebai, hitz egiten zuela adopzioaren inguruan, identitatearen inguruan, oso interesgarri izan zen. Azken finan hemen igual pendiente daukagun asignatura bat, esango nuke dela, anistasunarekin, kulturartekotasunarekin, migrazioarekin edo kasu honetan adopzioarekin bebai, zer ikusia dituzten gai hauek, ez? Askotan igual ikusten dugulako edo esaten dugulako, uste dugulako oso gizarte irekia garela, baina oraindik ez badaukagu hor... Lana egiteke, bai.
Hor zeundenean, hau da, ikasgeletan edo horri esarrita, gogoratzen dut gaur lehenengo mailako ikasleak ditugula, elkarrizketari begira edo entzute momentu hontan, bazenekien edo imaginatuko zenuen gai honet inguruan egingo zenuela lan, edo beti izan duzu, bueno, pues, grina hori, gai sozialetan aritzeko. Bueno, komunikazioaren edo zinemaren munduarekiko grina nolabait bai, ez? Txikitan be ibiltzen nintzen hor, aldizkariak asmatzen, edo aitaren kamararekin gauzatxoak egiten etxean. Baina gero bai, inoiz horretaz pentsatu izan dudanean, bai uste dut igual batzutan kokatzen duzula zure burua oso rol zehatz batean, ez? En plan de, ingo ditut labur metraiak edo, ingo ditut luze metraiak edo. Eta igual batzuetan be, zure burua izten dozu, mundu horretan dauden zati ezberdinetan edo, ez, parte hartzera eta igual zure burua hor ikustera. Nik adibidez, jaialdian esan duzun bezala produkzio lanetan ibiltzen naiz asko, egia da oso lantalde txikia garen, 7 pertsona gara, jaialdi guztia antolatzeko orduan, denok sartzen dugu hor muturra bizkat denetarik egiten duzu, arlo guztietan. Baina nik igual pentsatuko, aldez aurretik pentsatutaz neukan gauza bat zen, zuzeneko ekitaldiak antolatzen, hau da, izan itxiera ekitaldi bat edo gala bat edo irekiera ekitaldi edo gala bat antolatzen, nire burua adibidez, nuke imaginatuko aldez aurretik, eta orain egun jaialdirako urtero prestatu behar duan zerbait da, eta egia da asko gustatzen zaidala, eta nire burua arlo horretan oso gustura ikusten dudala. Antolatu eta aurkeztu, igual ere bai? Ez horren beste aurkeztu, aurkezta tokatu zaide bai, ez? Baina esaten dut hori da, igual, antolakuntza. Antzerkitik edo urbilago dagoen zerbait, ez? Eszenografia, saribanaketa bat da, baina beti sartzen diogu horrelako... Gidoi bat egon behar du, eta esketzen bat, fikziozko elementuren bat, eta egia da, nire burua igual enukela hor ikusiko aldez aurretik. Eta hor bokatu zitzaidan, probatu nuen, eta egia da oso gustatzen zaidan arlo bat dela, ez? Orduan, ez daki galdera hori zen, baina esango nuke bizkat ere, irekita gotera arlo ezberdinetan probatzera. Galderarik dago? Eta ikusten dut, badagoela galdera bat, Susana, ezta? Kasunetan irakaslea. Diru laguntzak beharrezkoak dira funtzionatzeko, edo ja oztopo hori gainditu duzu eta ja libre doa. Ez dakit, ni pentsatzen dut, beti da, betiko arazoa, ez da, diru laguntza, baina... Guk ere diru laguntzekin funtzionatzen dugu, eta egia da gure kasuan, gu antolakuntza egiten dugu gobernuz kanpoko erakunde batek, deitzen dela KCD, eta gure asmoa edo gure helburua ez da izan ekonomikoki errentablea izatea jaialdia. Ze azkenean gure helburua da, hori ikusi daiteke, inkluso jaialdiko sarreretan eta, beti ere prezio izaten da murriztua, ez diogulako zentzu handirik ikusten, gai sozial hauek lantzea eta gero jendearentzako eskuragarri ez dagoen, sarrera prezio batean edo kokatzea. Orduan guk beti hitz egiten dugu proiektu hau errentablea dela, baina sentsibilizazio arloan, hezkuntza arloan edo aniztasun edo gizarte hobeago hori sortzeko arloan. Mila esker Gorka, zuen lanagatik. Oso lan interesgarria da, por cierto, jau galdera igual oso pertsonala da. Baina oso ondo sentitu barzara, ez dakit, Gauza hauek oso, honetan lan egitea, pertsonalki, zuretzako, izango da, ez dakit, sentsazio ona, ez? Osea, gustoko duzun mundu batean lan egin, ikusentzunezkoetan, dauki duzu beti interes hori, eta gainera gai sozialak, inklusioa, eraldaketa, gizarte eraldaketa, horretan gainera zure garua ere jartzea, ez dakit, igual zu, etxean zaudenean gau ez izango zu, ze ondo, ez? Ez dakit, egunen arabera, esan nahi dut, parte batetik bai, argi dago, baina gero ere, nik uste dut gehiago sartzen zarenen, ikuste dituzula be... edo norberak, edo ditugun mugak, edo batzutan... Impotentzia, ez, igual... eta gure inkoherentzia propioak batzuetan, orduan, gauza horiek ere uste dut beti ezinbestekoa dela, eta hau denontzako, eta karo, gu barne, ez, ditugun inkoherentzia horiek, batez ere lantzen ditugun gaionen inguruan, balantzen joatea, ezagutzea, batzutan ez dakigu eta euskaguna. Efectivamente. Gai hauen inguruko diskurtsoa duela 10 urtetatik ona, edo duela 20
urtetatik ona, ze ja bagaude 18. edizioa egingo dugu aurten, aldatuz joan dira, berrituz joan dira diskurtzoak, bibentziak, orduan, bueno, horrekin ere joan barzara... Azten. Bai, azten, eta batzutan ez da erosoa zuk, depende ze jarrera auki dituzula konturatzea, eta hori horrelako arlo batean lan egin da ere, ez? Orduan, baina bai, ni gustora nago, gustatzen zait, ikusentzunezkoan lan egitea ere, arlo horretan lan egitea, gainera ni goratzen dut, karrera egiten duenean, ez dakit orain gertatzen zaizuen, baina beti zegoen rollo hau de, sartuko zara horretan, eta gero bukatuko duzu beste zerbaitetan lan egiten, zesta horretaz lana egon, goztak izer, orduan nik egia da karrera neukala, lortzen duan, honetaz lan egitea, horrekin posik. Eta ja, horregatik posik, eta handik aratago egiten duguna gustatzen zaidala, orduan, bai posik. Eskerrik asko, eta txalo bat gorkarentzat mesede. Eskerrik asko. Bueno, onarte, inklukomeko atala, mila esker horregoteagatik.